Ongietorri berandu gira, Iñigo Urkullu izango da EAJ-aren hautagaia datozen EAEko hauteskundeetan. Joan den astean eman genizuen esklusiba, beraz gezurtatu beharrean gaude, Gorka sentitzen dut. EAJ-aren lehendakari gaia ez da Ainhoa Goikoetxea izango. Dena dela, nire ustez Urkullu karisma handiagoa dauka. Konparatzea ere, Urkulluren hitz egiteko modu hori bihotz-bihotzeraino sartzen da. Poltrona berberan eserita eta moketa berbera egunero zapaltzen. Horrela joango gara berriz ere. Euskadiren motore bizia, Eusko Alderdi Jeltzalea, Eusko Alderdi Jeltzalea. Dena den, hautagaia aukeratzeko lehia estua egonda Urkulluren eta kartoizko kaxa honen artean.